Taldeak Azpeitiko Korrugadoseko jabeak 300 langile ingurukalean utzita jarduera etetea erabaki zuenetik 10 urten igaro direnean enpresa siderurgikoa puri-purian dago. Berriro horren arrazoian Azpeitiko udalaren dekretua baliogabetzen duen ebazpen judizial bat da. Jarduera lizentzia indarrik gabe uzten zuena epaitegiaren ustez ez dago lizentzia hori baliogabetzeko arrazoirik. Ebazpenak ez du ondorio praktiko, baina nola nahi ere, udalak atzo jakinarazi zuen epaiaren aurkako errekurtsoa aurkezteko asmoa duela. Epaiak espresuki adierazten duen arren ez duela jarduerari berriro ekitari buruzko iritzirik ematen, bitarteko gehienek adierazi zuten epaitegiak baliogabetu zuena, enpresa berriz irekitzea eragozten zuen dekretua zela, eta hori ez dator bat errealitatearekin. Horrela 2021 batean atxitako Azpeitiko udalaren gaineko presio kanpainak aurrera jarraitzen du. Korrugadoseko jabe berriak, Cristian Lai taldeak, instalazioak berriro irekitzeko hipotesia plazaratu zuenetik. Arratsaldeon guztioi, ordu biak pasata iritsi da gurean gaur albistegiari heltzeko unea. Gaurkoan lanarloko gaiak hizpide izan ere euskarri dokumentalik gabe Cristian Lai taldeak 50 milioi inbertituko zituela iragarri zuen eta egungo kokalekuan herriaren erdigunean berriro irekitzea jarri zuen baldintza gisan. Zume horiek nahikoak izan ziren, EAJak, Lakuako gobernuak eta Gipuzkoako Foru Aldundiak gobernatutako erakundeek ideia plan egingarritzat hartzeko eta udalari onartzeko presioa egiteko. Udalak Euskal Herria Bilduk gobernatuta beti adierazi zuen, kokapen horrek ez dituela errespetatzen ez udalerriko hirigintza plana, ez lurralde plan partziala eta udalerri barruan beste kokapen bat proposatu zuen. Gauzak horrela, Nagore Alkorta Azpeitiko alkateak agerraldia egin du, atzo kaleratutako sententziaren inguruan azalpenak emateko. Sententzi honek argi utzi nahi dau, erreferentzi utzi egiten diola iraungitzeko dekretu hori. Ez diola erreferentzi egiten, ez dula baimentzen jarduera hori berriz martxan jartzie. Ez du pronuntziamentu egiten jarduera horren inguruen. Beraz, ez du inolako baldintzai jartzen eremu horretako plan berezilekin aurrera jarraitzeko eta gu gaina aurrera jarraituko du. Argi eta garbi utzi nahi dau, alkate dekretu horrek ez zula pronuntziamentukein jarduera horren inguruen. Baizik eta jarduera horren baimena iraungitzin inguruen. Zan nahi guk udaletxiek ez, eremu horretako dauken aurreikuspen guztiek mantentzen die eta aurrera jarraituko dula, ez dulako inolako baldintzai jartzen eremu horrekiko. Hartu behar dugu eta klaro nahi dut, Korrugados enpresak 2022 urtien udaletxe honetan desmantelatzeko baimena eskaute daukela, baimen hori emanen geniola fetxa hortan eta kontaktu hori formala izan da, baina behaien berri izan dugu. Berez gaina, desmantelamenduko proiektu hori udaletxe honetan aurkeztu bertuen irailin 15 eta itxo egiten gaude. Bada Korrugadosen bueltako berri gehiagoren zain Nafarroara joko dugu orain izan ere suhiltzaileek protesta egin dute goiz honetan azterketak euskaraz egiteko eskubidea aldarrikatzeko berne. Aldarrikatzeko nahi dugula bomberotako eta kabotako eta suhiltzaileetako azterketak euskeraz egin. Nahi dugu gure azkenean legea gure alde dago hori egiteko. Egin genuen elegite bat jadula 6 hilabeteko eta ez digute ez da erantzun eman, zuzendaritzatik. Kabotako gauza bera egin genuen, ez digute ez da erantzun eta gure eskubidea delako azkenean, eskubidea linguistikoa, egitea gure promozioa sartzeko suhiltzaileetan ere bai, euskeraz egiteko azterketa hori, aldarrikatzen ari gara hori.
Honekin arabera salto Gasteizko Michelingo langileek lantegien arteko batzordean mantendu edo bertatik ateratzea erabakiko dute referendumean gaur eta astelena bitartean. Momentuz, 376 bozka eman dira erreferendumaren lehenengo txandan. Ordu batean bigarren txanda hasi da eta gaueko 9:00 hirugarrena irekiko da. Astelenean ordutegi berdinarekin bozkatu ahal izango dute langileek. Beraien esku egongo da Michelinek estatuan dituen beste lantokiekin batera duten batzordean jarraitzea edo Gasteizko batzorde propioa eratzea. Gasteizko Michelin enpresako langileek lantokien arteko batzordean jarraitu edo ateratzeko erabakia hartuko dute ostiral eta astelena bitartean. Lantegiko 3.500 langileek erreferendum batera izan dira dituak. Lehenengo txandan 376 lagun bozkatu dute. Ostiral eta astelenean zehar 3 txandatan bozka emateko aukera izango dute langileek. ELA, LAB, CGT eta SK sindikatuek lantokien arteko batzordetik ateratzea defendatu dute. Beraien aburuz, batzorde propioa izan da, Gasteizko langileek beraien lan baldintzak hobeto defendatzeko aukera izango dute. Pasaden ekainean, Gasteizko langileek enpresak aurkeztutako hitzarmenari ezetza eman zioten, baina lantokien arteko batzordean baiezkoa lortu zuen gehiengoa eta akordioa onartu behar izan zuten. Astearen hasieran zuzendaritzak Gasteizko lantokiak urte bukaera bitartean 2000 gurpil tona ekoizteari utziko diola iragarri zuen. Eskariaren beherakada eta hitzarmenaren negoziazioaren inguruan egindako mobilizazioen ondorioz taldeak langileengan konfiantza galdu zuela argudiatu zuen zuzendaritzak. Sindikatuen aburuz, erreferenduma dela eta langileengan presioa sartzeko erabakia izan zen hori. Orain langileek zentroarteko batzordean jarraitu edo batzorde propioa sortzea erabaki behar dute. Ostiral eta astelenean zehar emango dituzte beraien bozkak eta emaitzak asteartean ezagutuko dira. Horrez gain Laudioko Glavista enpresako 25 langileek lantegiaren instalazioetan abiatutako itxialdiarekin jarraitzen duten. Beraien eta beren lankideen lanpostuen defentsan egindako ekintza da. Enpresaren arduradunek 240 langile kaleratu ahal dituen enplegu erregulaziorako espedientea aurkeztu baitute. Gaur arratsaldean manifestazio bat egingo dute lantokiaren sarreratik abiatuko dena arratsaldeko 6:00. Aldiz, atzoko egunarekin ambulantzietako langileek elkarretaratzea egin zuten Gasteizen Eusko Legebiltzarraren aurrean. Bertan adierazi legez, patronalak ez badu negoziazioa desblokeatzen lanuzteak mantenduko dituzte zeinakilaren 9:00, 10:00 eta 11:00 izango liratezken. Hain zuzen, sindikatuek eskatzen dutena da ambulantzietako langileen erosalmenari eustea eta lan baldintzak Osakidetzako langileen baldintzekin parekatzea. Eskatzen du, ardura publikoak eskatzen du, herritarrekiko arduraz jokatzea eta herritarrei kalitatezko zerbitzu bat bermatzeko baldintza egokiak, errekurtzoak, pertsonala ahalbidetzea bertan dauden langileei eta ekipoei. Eta ez, orain gertatzen ari den bezala,
estutzea eta ahalik eta baliabide gutxirekin, ahalik eta langile gutxirekin aritu behar izatea. Eta horrela, zaila da kalitatezko zerbitzu bati eustea. Eta hori da, hain zuzen, langileak salatzen ari direna behin eta berriro. Eta zaintzarekin lotuta ere 5.000 langile baino gehiagori eragiten dien Bizkaiko erresidentzietako hitzarmena sinatu dute. Zaintza eredu baten aldeko apostu egiten jarraitzen du. Emakumeen kontura mantentzen den eredua. Guretzat eta gurekin lan egiten dugunontzat funtsezkoa da ratioa hobetzea. Langileak lehen egunetik ordezkatzea, lanaldi osoko kontratazioa eta lanaldi partzialeko kontratuak amaitzea patronalek negoziatu nahi ez dituzten aldarrikapenak dira. Guk argi daukagu. Prioriza el negocio por encima de las personas. Modelo que se sostiene a costa de las mujeres. Para las trabajadoras de residencias, la mejora de la ratio es fundamental. El gobierno vasco vulnera nuestro derecho a la huelga. Bestaldetik Fortuna handien gaineko zerga berezia indarrean jartzeko lehen urratsa egin dute Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako aldundiek. Foru arauen proiektuaren testua argitaratu dute herritarren partaidetzarako atarian eta alegazioak aurkezteko epea zabaldu dute. Aldundien asmoa da urtea bukatu aurretik zerga berria onartuta izatea. Bada Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako erakundeak aipatu ditugula, EAJak eta Euskal Herria Bilduk adierazpen gogorrak egin dizkiote elkarri Eusko Legebiltzarrean, Iñigo Urkullu lehendakariaren eta Nerea Kortajarena koalizioko bozeramailearen bidez. Laburra izan da, bien arteko elkarrizketa. Kortajarenak lehendakariari egindako galdera baten harira sortu da, baina bien adierazpenak islatu dute alderdiak 2024ko hauteskundeetan buru belarri sartuak direla jadanik. Etxebizitzaren auzia, Osakidetzarena, zerbitzu publikoen gainbehera, privatizazio prozesu eta abar luzea. Herritarren bizitzak zeharkatzen ari den egoeraren diagnostiko zintzo eta zorrotza egiteko eskatu dio Kortajarenak Urkulluri eta erantzun zehatzak eskatu dizkio, ez grebei buruz hitz egitea. Euskal Herria Bilduko kideak ordea ez du lortu eskaera hori bete dadin. Urkulluk kaleko asaldura sustatzea egotzi baitio koalizio abertzaleari. Gizarte kohesioan eta zerbitzu publikoan Euskal Autonomia Erkidegoa munduko herrialde onenen artean dagoela erantzun du lehendakariak eta koalizioari eskatu dio Euskadi beltzez marraztari uzteko. Erantsi du Euskal Herria Bilduk erabiltzen dituen datuak ez direla zorrotzak haien komenentziaren araberakoak baizik. Jakin nahi dugu zer den zuretzako bizi dugun egoeraren inguruko diagnostiko zintzo eta zorrotz bat egitea. Gure egoera deskribatzen dituzten adierazleak garbi esaten dute Euskadiko gizarte kohesioa eta zerbitzu publikoak munduko herrialde aurreratuenen artean eta parean daudela. Hobetu daitezkela? Bai, noski, baina datuek irudi erreala erakusten digute. Hilabeteak daramazue Euskadi kolore beltzean aurkezten, eta hori ez da egoeraren inguruko diagnostiko zintzo eta zorrotza egitea. Herri honen zati honek ez du merezi oposizioaren oposizioa egiten diharduen lehendakari bat. Eta segonu nago Urkullu lehendakaria badagoela beste modu bat lehendakari gai izateko puntuak irabasteko. Bitartean uste dut marko elektoraletatik atera
atera egin beharko zenukela, zentratu, oraindik ez delako tokatzen, eta tokatzen dana orain da, zentratzea, kolokatzea, herritarrekin konektatzea eta herritarrek behar dituzten erantzunak artikulatzea. Lakuako gobernuaren bueltakoa kala Nafarrari helduta foru hobekuntzaren erreforma aztertzeko lantaldea osatu dute azkenean. PSNek, EH Bilduk, Geroa Baik eta Zurekin Nafarroak foru hobekuntzaren erreforma aztertzeko lantaldea osatuko dute. Momentuz, eskaera bertzerik ez dute egin, baina eskaeran bertan jasotzen denez, gaur egungo Nafarroko foru eraentza berrezarri eta hobetzari buruzko 13/1982 lege organikoaren berritzea aztertzeko asmoa du lantaldeak. Helburua berriz, herritar nafarren errealitate sozialera egokitzea. 51 urte ondoren funtsezkoa da eztabaida zabala irekitzea, Nafarroako gizartea aldatu da eta legea aldatu behar da ere. Oso berri ona da guretzat betidanik eskatutako ekimena Euskal Herria Bilduren partez, gainera gobernuaren akordioan jasota dago, baina asko posten gara. Testuak oroitzen digunez, iaz 40 urte bete ziren Nafarroko legediaren eta instituzioen oinarri den lege hura indarrean sartu zenetik. Nafarren artean gainera lege horren beraren edukiari buruzko kontsultarik egin gabe. Eskaerak gogora dakarkigu 2021ko azaroan Nafarroako parlamentuko gehiengoak onartu zuela ebazpena. Duela 2 urteko beste agiri hark zioenez, lantaldea bultzatu behar zuen legebiltzarrak. Eta gainera, talde guztiek izango zuten tokia. Ez da lako lantalde bat osatzen den lehendabiziko aldia parlamentuan. 6. legealdian, 2024tik 28 bitartean, lanean aritu zen autogobernuaren lantaldea. Garaiko alderdien desadostasunak, proposamenak, porrot egitea ekarri zuen. Iraupen lasterketetan hobe izan ohi da hasieratik jakitea zer egin naiz eta nondik norakuek eta norbere gaitasunak bakoitza bere tokian utzi amaieran. Bere agintaldiko lehen egunak betetan, Iruñeko alkate Kristina Ibarrolak eta bere komunikazio taldeak ere oso argi izan dute hasieratik nola jokatu. Behar bada Enrique Maiakez bezala izan ere aurreko alkataren jarduna grisa izan zen eta Ibarrolak lehen egunetik arrapalada betean ekin dio eta inor asolagabez uztea izan da bere xedea. Altan nahi agertu nahi izatea eta gauza ugari egin nahi dituela erakustea baliteke kezka handiago baten sintoma izatea. Izan ere, Maiari gertatu bezala beste taldekin akordioetara iritsi ezin izateak baliteke bere agintaldiak goitik behera baldintzatzea. Iruñeko udaleko egoera geroz eta jasangaitzagoa da. 100 egun baino gehiago pasada, Kristina Ibarrolak aginte makila hartu zuenetik, eta ez dago modurik bertze alderdiekin akordioetara iristeko. Argi dago, Iruñeko herritarrek gehiengo handi batekin bozkatu zutela aukera aurrerakoien alde. Baina Ibarrolari bere 9 zinegotziek eta alkate izateko zerrenda bozkatuena izatea ekarri zioten alkate. Antzigabe noski, PSNeri esker ere lortu zuela alkatetza, azken honen abstentzioagatik. Bueno, yo creo que acabamos de empezar la legislatura y veremos cómo seguimos caminando. Bueno, todas las cosas pueden reconducirse. Veremos a ver cuál es la voluntad del gobierno del Ayuntamiento de Pamplona. Zentsura mozioa mai gainean dagoen gaia da beraz. Gauzak horrela, azken egunotan badirudi aldaketa gerta litekela udalean. Baina noski, beti ere, Pedro Sánchezen inbestidura saioa eta gero. Hiriburu batetik bestera Gasteizko udaletxean gaur oposizioaren taldeen txanda izan da udalpolitika orokorreko udalbatzaren 2. saioan gobernuari geldotasunez aritzea leporatu diote talde guztiek eta legegintzaldian zehar akordioetara ailegatzeko prest daudela baieztatu dute. Udal hauteskundetako
talde irabazlearen lan eta indar guztia udalerriaren berrikuntza eta aldaketaren zerbitzura jartzeko konpromisoa dugu. Gure bizilagun guztien ongizatea eta bizi kalitatearen zerbitzura jartzea alegia. Porque usted quería ser una alcaldesa progresista que construye puentes, pero créanme que con esta carta de presentación no empieza con buen pie. Puede que el error de origen esté en que no concedieran ni media oportunidad a la propuesta que les lanzábamos desde el Carrequín tras las elecciones, para conformar un gobierno de izquierdas y progresista con estabilidad y mayoría suficiente junto a Euskal Herria Bildu y con nuestra formación. ¿Dónde está ese programa de gobierno de PSOE y PNV? No lo hemos visto. Y por tanto lo que hemos visto es que no hay un proyecto de ciudad único, claro y compartido. Creo que estamos en un momento positivo, en un momento proactivo también para llegar a acuerdos. Todas sabemos que la confrontación no es ninguna opción, así que es el momento de los acuerdos. Eta Gasteiztik Donostiara, gastronomia eta ingurugiroa hizpide Donostiako Manteo Zemoria berdegunetan Bask Kulinari Zenterren egoitza berria eraiki nahi dute. Badazterezan handia izan du azken hilabeteotan eta herritar asko kexu dira. Gauzak horrela azken berria da Donostiako udalak Bask Kulinari Zenterri lizentzia ematea onartu duela. Donostiako tokiko gobernu batzarrak onartu du Bask Kulinari Center fundazioari ematea obra handiko lizentzia gastronomi open ecosystem eraikina eraikitzeko hementxe bertan Manteo Zemoria berdegune honetan. Horrek esan nahi du egun edo eta aste gutxi barru obrekin hasiko direla. Goek duen helburua da hiri barruti bat bultzatzea, helburu duen espazio fisiko bat osatuz, eta bertan besteak beste gradu ondoko gelak, produktu eta zerbitzu berriak garatzeko laborategi eta tailerrak, coworking eremua eta erakusketa eremua eta ekitaldiak egitea izango ditzateke. Helburua esango nuke berrikuntza bultzatzea dela. Eta nola hori, zientzia eta ikerketaren bitartez, berrikuntza, produktu berriak, zerbitzu berriak garatuz, ekintzaileekin lan eginez, ekintzaileei lagunduz, eta baita ere gradu ondoko hezkuntza garatu nahi dugu, master berriz, aurre ikusten ditugu 7 master berri bultzatzea, gai desberdinetan, osasun arloan, jasangarritasunean, zentzumenen inguruan, digitalizazioaren inguruan, orduan, jarduera nahiko zabala da, helburua ekosistema bat sortzea da berrikuntza bultzatzeko. 2020an hasi ziren proiektu hau lantzen eta bi ardatz zituzten aurretik, eraikinaren harira hirigintza ikuspegia, udalari dagokiona eta bestetik gastronomi open ecosystem proiektuaren edukia zehaztea. Hirigintza ikuspegitik oso prozesu konplexua da, behar diren onarpen guztiak lortzea. Hori baina behin onartuta obrak azaro aldera aste aurre ikusten dute. 18 bat hilabete izango dira, ondorioz, 2025ko apirilean edo bukatuko dira obrak eta hasiko gera lanean eraikin berrean. Herritarren artean arrabotsa sortu du afera honek. Manteo Zemoria berdegunak kenduko diotela salatu dute eta gaineratu espazio publikoa udalak enpresa pribatu baten esku utzi duela doainik. Azarratuta nagoela zeharo, baina, ez dakiz lortuko dugun zerbait. Beharrezkoa, netzako ez da beharrezkoa. Baduguetan goian da, hainbestetuki izatu dute badudela hori egiteko. Toki inguru badukagu, horrelakoa, hemen hiri beharruan eta kantzera dute. Nos da un poco pena. Pienso que igual habría otro sitio más adecuado para poder poner ese espacio del Bask Kulinari. El poco espacio que hay que mantenerlo. Antzera Bilboko udalak kaleak berritzeko hirigintza planak gauzatu ditu, ekologisten arabera zuhaitz osasuntsuen eta helduen mantentzelanak eta kontserbazioa kontuan hartu gabe nabarmendu dute zuhaitz helduek funtsezko funtzioa betetzen dutela hirietako bizitza bermatzeko. Horiela Deustuko bizilagunak eta ekologistak Agirre lehendakariaren etorbideko zuhaitzak moztaren aurka mobilizatu dira azken hilabeteotan. Hain justu ere prentsaurrekoa eskaini
eskaini du goiz honetan Bilboko Euskal Herria Bilduk zuhaitzen mozketari erreparatu dioten eta ez hori bakarrik berdeguneak babesteko helburuarekin ondoko ekimena aurkeztu dute. Udal gobernua Bilbon egiten ari den zuhaitz mozketaren aurka agertu da EH Bilduko udal taldea eta datorren urriko osoko bilkurarako mozio bat aurkeztuko duela iragarri du. Hiriko zuhaitzak eta berdeguneak babesteko eta Bilbo larrialdi klimatikora egokitzeko. Egoera honen aurrean eta kontuan izanda estoptala duzko elkarteak jarretako zeregin zehatza eta zeregin zehatz hori da hiriko zuhaitzak babestea. EH Bildu gurea egiten dugu eskaera hori eta horregatik Bilboko zuhaitzak babesteko mozioa proposatuko dugu hilabete honetako lehenuan. Deustuko herritarrei esker Agirre lehendakariaren etorbidean sumarra indiskriminatuari buruz eztabaidatu egin zen, eta udal gobernua mozket hori justifikatzera eta elkarrizketari uko egitera mugatu zen. Egoera horren aurrean, EH Bilduk Stop Tala Deustu elkartearen eskara berea egingo duela ziurtatu du. EH Bilduko bozeramaileak ohartarazi duenez klima aldaketara eta trantsizio ekologiko eraginkorra egokitzeko prozesuaren barruan beharrezkoa da zementuz betetako espazioak eta urubeak eraikitzeari ustea, bero uharte bihurtzen baitira. EH Bilduk premiazkotzat jotzen du gogoeta estrategikoa egitea hiriaren biziberritzari buruz. Gaur egungo berdegunearen ordenantza 2003ko urtarrilaren 30ean onartu zen, orain dela 20 urte hain zuzen ere. 2 hamarkada igaro ondoren, uste dugu badela garaia behingoz ordenantza hau eguneratzeko. Ez bakarrik zuhaitzen babesari begira, baita ere, Mariak izan duen moduan, klima aldaketaren erronka berriei aurre egiteko. Zurren igaiaren bueltako berri gehiago izango dira aurkin, anartean baina kulturarlora jauzi egin da azken txanpan sartu da Afrikaldia jaialdia. Gaur sekzio ofizialaren azken filmak izango ditugu ikusgai eta industria sekzioarekin Afrikar zinemagile ezberdinen arteko elkarrizketaz gozatu ahal izango dugu. Hala, Afrikar zinemen euskal jaialdia bihar amaituko da itxira galan bere sariak banatu eta gero ez galdu. Horrez gain larunbatean hasiko da Nafarroako bertsolari txapelketa adi. Urriaren 7an abiatuko da Nafarroako bertsolari txapelketa, 46. txapelketa izango da urtengoa, 24 bertsolarik hartuko dute parte, eta guztira 8 saio izango dira beste 8 udalerritan. Bada, honekin iritsi gara gurean gaur albistegiaren bukaerara, gogoratu aipatu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian asteburu honetan.